Egunon danori, ongi etorriak, ohiko osoko bilkura honetara. Aztergaiari jarraituz, lehenengo puntua, 2022ko martxoaren 25ko osoko bilkuraren akta onartzea hala badagokio. Hau batez onartzen da? Hau batez. Bigarren puntua, Acción Agua enpresa jarritako berraztertzeko errekurtsoa, ASTP dudea eta bainerako hondakin uren araztegiak eta saneamenduko lehen mailako sarea ustiatu, kontserbatu eta mantentzeko zerbitzuaren kontratuak duen desoreka ekonomikoa etortzeko eskaria gaitzesten duen erabakiaren aurka. Hau jasangarritasun eta zerbitzu batzordean aztertu zen, hau batez ezezkoa bozkatu zen, zozer esatekorik, hau batez ezetza. Hirugarren puntura joko dugu. Acción Agua enpresa jarritako berraztertzeko errekurtsoa, ASTP dudea eta bainerako hondakin uren araztegiak eta saneamenduko lehen mailako sarea ustiatu, kontserbatu eta mantentzeko zerbitzuaren eta Moretetxanako saneamenduko lehen mailako sarea ustiatu, kontserbatu eta mantentzeko zerbitzuaren kontratua bigarrenez luzatzeko erabakiaren aurka. Hau puntua be jasangarritasun eta zerbitzu batzordean aztertu zen, hau batez ezezkoa bozkatu zen, hau batez bozkatzen dugu. Laugarren puntua, aurrekontu aldaketa, hasiera batean onartzea, kreditu behinkuntza, bigarren zenbakia. Hau ogasun batzordean aztertutan, zozer esatekorik, bai Ander? Bai, egunon guzti hori. Puntu hau eta aurrengoa batera enfokatuko dugu. Alde batetik, pandemian errokontu eragina neutralizatzeko alde batetik. Puntu hau. Pandemianen aurrekontu eragina neutralizatzeko estatuak aktibatutako funts gehigarria 850.000 euroak jasoko ditugu. Lastima, 300 eta 400 biztanlegaitik, 1.000.000 eta 300.000 euro ez jasotzea, eta gure partetik ez gaude batera doz, banaketa egiterako orduan hartzen da ben irizpidekin. Hori esan da, 850.000 euro horiek plan ziklabian sartuko dira, eta horren truke beste inbertsio batzuk aurre ikusten dira udaletxe honetan. Inbertsio batzuk ontzat emoten dugu, eta uste danon programatan egon direnak inbertsio horiek urteetan. Zubirkutxe eta Zubizabalan arteko bidea, hortu ludikoak, eta bar. Gero, badauz hor, beste proiektu batzuk, bata urritzekoa eta beste jaure gizarrekoak, proiektuak direla eta hori ezta. Eta gero horrengo puntuan, eta ja bateratu eta batera komentatuko dut, bigarren eta 2022ko ekiltadirako udalkutza kontzetuko aurrekontua onartzeko egindako diru sarreran zenbatezpenak berrikusi ondoren, aurrekontuan jasotako, baino 479.000 euro gehiago diru sarrera aurreikusten da udaletxean. Horretako bideratuko da, arlo desberdinetarak, hor ikerketa asko ikusten dugu egingo direla, arlo desberdinetan, eta baita ere, batez ere, diru potoloena edo, eramango dau Larreako atletismo pistaren berrikuntzak. Baina gure partetik, eta esan behar duguna da, guk ez dugu esaten egin behar ez direnik, baina zalantza sortzen dozkue batzuk, batez ere ikerketak eta proiektu batzuk zalantza sortzen dozkue, eta gero batez ere, gainera EH Bilduk ez dugu erabaki honetan inungo parterik, zoritxarz parterik izan. Eta hori dalata, EH Bilduk puntu hau, eta horrengoan abstenitu egingo da. Beste barik. Eskerrik asko Ander, bai, egia da. Behar egun biztanlegaitik, diritxo bat, eratu jako kobreu barik, bai. Beste edo zozer esatekorik, orduan bozkatu egin behar da. Bai, esko botoak, abstentzioak,
Bosgarren puntura joko dugu, aurrekontu aldaketa zera batean hartzea, kreditu gaikuntza, 3. zenbakia, zuzenean boskatuko dugu, ondo iruditzen baiatzuen. Boskatuen behar da, adizkaria. Bai, baiezko botoak. Abstentzioak. Seigarren puntura joko dugu, aurrekontu hasiera batean onartzea, kreditu gehigarria, 4. zenbakia. Hau ogasun batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, sozializatekorik, hau batez onartzen dugu, hau batez onartzen da. 7. puntua, F, 2022, 6 fakturen zerrenda balio kostu eta onartzeko proposamena, kontu hartzaitzeko eginkizuna ez betetzea. Hau ogasun batzordean aztertu zen, hau batez onartu da, sozializatekorik, hau batez onartzen dugu. 8. puntua, F, 2022, 8 fakturen zerrenda balio kostu eta onartzeko proposamena, kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea, lehenengo espedientea. Bueno, hau ogasun batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu. 9. puntura joko dugu, itxitako ekitaldietako fakturak onartu eta ordaintzea. 58.000 euro dira guztira, bakizune fakturak igezkoa dira, eta ordaintzeko udal batxati pasatu behar da. Hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu. 10. puntura joko dugu, ordezko bake epailea aukeratzea, hautagai bakarra egon da, eta, bozeramaile batzordean, hau batez onartzea erabaki egin duen, jarretzen dugu, hau batez onartzea. Hamaikagarren puntua, 380 zenbakidun alkate dekretuen berri emateko 2021 urteko Amoitetxanok udaleko aurrekontu orokorren enkitapena onartzea. Hemen lehen da behin, zorion dugurako neuke ogasuneko teknikariak egindako lanagaitik, eta azken finean, kitapenen emaitza be euren zorroztasuna eta euren lanaren ondorio da. Udaletxeen egoera ekonomiko egonkorra da, eta uste dut batzorrean, alderdi guztietako zinegotzi zorion du ebazela, eta gaur behamen publikoki danon errekonozimentua jaso dadila gure kontu hartzaileak. 12. puntura joko dugu, zor publikoen helburuari eta 2021 urteko aurrekontuen kitapena gastu erregalari buruzko egonkortasun txostenen berri ematea, parametro guztia betetzen direla eta normaltasunez joan dela. 11. puntura joko dugu, hemen dekretu desberdina daude, lehenengo biak, 407 eta 498, gaztea kontratatzeko transferentzi kredituen aldaketa bat dau, parte batetik bestera, holan eskatze balako egiten zen kontratazioak. Gero geratuko litzateke, 48 gerakin egitzea onartzea dekretua, hau aurrekontuen kitapenetik dator, eta egiten den lehen kreditu gehitzekoa izaten da. Urrengo puntua, 554, kreditu gehigarren lehenengo zenbakidun espedientea eta egonkortasun txostena, kasu hontan, kitapenetik datore bai, ezin dizen aurrekontura pasau, aurreko urteotatik, kreditu gehigarrekin egiten dira alizateko. Urrengoa, 606, kreditu gehigarren zenbakidun espedientea, kasu honetan, 150.000 euroko zera da, aldaketa da, eta ekintza gehienak ongi gizartera bideratuta doaz, eta gero liburutegira eta kirol ekintzetara. Zeireun da dekretua da 458-ren zuzenketa bat, hor errore txiki bat konturatu zen, egin zuela gure kontu hartzaileak, eta hori zuzentzeko egin zen alkatetza dekretua. Eta azkenengo dekretua, 793, kreditu gehigarren 5. zenbakidun espedientea, hau 97.000
eureko kredito aldaketa da, eta gehiena doaz, kopuru gehiena doaz kulturara eta edifizio publikoren hobekuntzetara. 14. puntura joko dugu, 2022 ekitaldiratako hiri lurren balio gehitzearen gaineko zerga oroitzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa behin-behineko onarpena berri ematea, bakizu hau batez onartu genduen ordenantza, behin betiko onartuta geratzen dela. 15. puntua, 2022 ekitaldirako zerbitzuak eman eta administrazio jardura gurutze egiteko tasak arautzen dituen ordenantza fiskalen aldaketa behin betiko onarpena berri ematea, lehenko kasu berdina, behin betiko onartuta geratzen dela ordenantza aldaketa. 16. puntua, osoko bilkurari 2022ko udal aurrekontuko gastu sarreren gauzatzeren berri ematea, bai eta diruzaintzaren mugimenduak eta egoera ere 2022ko lehen hiruhilekoari dagokienez eta ordainketa epeak betetzeari buruzko hiruhileko txostena. Parametro guztizek betetzen ditugula, naiz eta batzuk ez daudere gara betetzeko, baina jarraitzen dugu betetzen. 17. puntura joko dugu, 526 zenbakidun alkate dekretuen berri ematea, 2022ko ekitaldirako diru laguntzen plan estrategikoa onarpena. Diru laguntzen normaltasunez emoteko plan estrategikoa onartuta egon behar da. 18. puntua, 2021ko kontu hartzeltxuko funtzionaren laburpenan txostenean berri ematea, udal batzana ekarri dugu zen, puntu guztizek F kalifikazioaz, erresumen baten gure kontu hartzeia txosten baten ipinten duz, eta kontu emoten da udal batza honi. 19. puntua, finantza kontrolaren 2019ko urteko planaren laburpen txostenaren berri ematea, kasu honetan, berriro bai ogasun teknikaririk eta bai beste arlotako teknikariri zorizonak eta eskerrak eman gura dutxo daz. Azken finen, etengabeko hobekuntzan murgilituta dauden langilea dira eta erramienta honen biderez, uste da topetan da bizena eta benetan eskerrik asko guztiei. 20. puntua, 701 zenbakidun alkateen dekretua berri ematea 2022ko urteko plan araubide onartzea. Plan araubide onartuta dago dekretu baten bidez. 21. puntua, alkateak esku hartuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabaki berri ematea, azkeneko udabaltzatatik 15 erabaki hartu dira. 22. puntua, adierazpen instituzionala honen berri ematea maiatzak 17 LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna. Puntuntan, berdintasun zinegotzia den Ainhoa Salteraini emango diotitza. Egun ondanoi. Maiatzak 17 LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna. 1980ko maiatzaren 17tik osasunaren munduko erakundeak homoseksualitateak gaixotasunen zerrendatik kendu zuela ospatzen da. Horregaitik LGTBI kolektiboetako pertsonentzat balio esanguratsua du eskubideen aldeko eta diskriminazioaren aurkako jardueren ardatz katalizatzaile gisa. Gaur egun, oraindik ere aurre egin behar baitio araudiarekin bat ez datorren pertsona orok. Pandemiaren eraginez, azken 2 urteak benetan latzak izan dira herritar guztientzat, are gehiago LGTBI kolektiboarentzat, gehien kolpatu dutenetako bat izan baita. Izan ere, desberdintasunaren arrakala areagotu eginda, eta kalteberatasun egoerak eremu askotan indartu dira, sare sozialetan esate baterako. Aurten ere, Eusko Jaurlaritzak berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailaren eta berdinduren bitartez, sexu eta genero aniztasunarekiko gorrotoak eragindako erasoak salatzeko ahotsa altzatzen du, LGTBI kolektiboaren aurkako aurreiritzi ugari munduko eskualde askotan indarrean jarraitzen du eta. Beharrezkoa da gure gizartean oraindik indarrean dauden diskriminazioen aurkako borroka sendotzen jarraitzea. Askotan ikusezin bihurtzen diren genero identitate, orientazio eta adierazpen guztiak errespetatuak izan daiteze. Gizarte osoaren erantzukizuna da diskriminazio eta indarkeria mota guztien aurka borrokatzen jarraitzea. Herritar guztion zeregina da, ahaleginak batzea gizarte inklusibo eta anitza lortzeko. Aniztasuna aztertzen ari garen esparrutik ulertuta, baina baita zentzu zabal batean ere.
Berdinduk aleginak batuko ditu gizarte eragile guztiekin, gizarte bidezkoagoa, errespetuzkoagoa eta integratzaileagoa eraikitzeko. Berdintasunerako eskubidearen eta sexu eta genero orientazioagatiko diskriminaziorik ezaren alde lan egiten jarraituko dugu, aniztasunaren bizipen askea sustatzeko helburuarekin. Berdindu zerbitzuan, gaur zein urteko beste 374 egunetan LGTBI pertsonen eta haien ingurukoen ondoan jarraituko dugu, LGTBI fobiaren aurka borrokatzen. Eskerrik asko Ainhoa, bat itxik, bai Leire, zure daitza. Bai, egunon, guk ere idatzi badaukagu. Iragan hurbileko garaia kontutan izanik, sexu orientazio desberdinekiko portaeren bilakaerak bi norabide kontrajarriak ditu, aurkari bortitzak eta gainontzekoek. Duela 32 urte, LGTBI kolektiboko kide gutxik adierazten zuten beraien errealitatea, baina gutxi horiek bidea ireki zuten. Errealitate ezberdina zeudela azalaratu, gizarteari errealitatea biztarazi. Bide gogorra, oztopoz beterikoa, baina beharrezko bidea. Kolektiboak lan horrekin jarraitu zuen gizarte mugimenduen bitartez, errespetua exigituz, kaleratuz, gizartean zegokien leku aldarrikatuz. Normalizazio bidean geudela zirudien, prestakuntza eta bilakaera kulturala norabide berean ari zirela, baina norabide aldakea eta batekin egin dugu topo, fobiarekin. Gure herrian ere, LGTBI kolektiboko kideen aurkako erasoak oso kezkagarriak izaten ari dira. Hainbat pertsonek sexu erasoak jasan dituzte. Gertaera oso larriak izan badira ere, bigarren eskubidea urraketa batekin aurkitu dira, salaketa ofiziala jartzera joan eta oztopoak izan. Berriz ere, protokolak bere aulezia nagusia gerarrezi du. Erasotzaileak, kalean zehar jai giroan jarraitzen duten bitartean, erasotutakoak bide luze eta latz batetan sartzen dira, oztopoak gainditzen, mingarria den bide batean. Sarritan seinalatuak, erasotzaileak beraie balira bezala. Erasoen aurkako protokoloak daukan arrakala konpontzen ez den bitartean egoera berean aurkituko gara. Erasofobiko larri horiek salatzeko elkartaratzeak egin dira, baina erantzun horiek beharrezkoak izan arrek ez dute arazoa konpontzen. Ezeri eta neurriak hartzeko garaia da. Desberdin iristen zaionarekiko agresibitatea desagerrarazi beharrekoa da. Etxean, eskolan, institutuan, unibertsitatean, lantokietan, aisialdi eremuetan, erakundeetan, laguntaldeetan, orainik ere lan garrantzitsua dago egiteko, eta horrek ez du atzerapenik onartzen. Ezin dugu ez ikusiarena egin, ezin dugu elkarretaratzeak egin eta ahaztutzat edota konpondutzat eman. Desagertaraztea izan barko litzateke helburua. Lanketaren ondorioz, LGTBI fobiaren gainditzea lortzea, errespetua lantzea eta barneratzea azken finean. Erasotzaileek jakin behar dute herri honetan eta beste inon ez ditugula onartuko. Jokabidez, erasotzaile horiek gizarte isolamendura eramango dietela jakin behar dute. Guk, erasofobiko horiek onartzen ez ditugunok, isolatuko ditugula. Kaleetatik lasai asko dabiltza eta onartezina da. LGTBiko kideek ere lasai asko bizitzeko eskubidea dute. Aurgi daukagu zer ez dugun egingo, eraso bortitz berdinekin erantzun, baina argi daukagu zer egingo dugun. Erasotzaileak isolatu eta erasotutakoak babestu. Erasotzaileek aurrean izango gaituzte beti eta egunero. Eskerrik asko Leire, besterik, bai Alba? Egun ondan hori, oso laburre. Gu bakarrik gure gaitzespena eta elkartasun erakustea eraso homofoboak jaso da bezan herritarrei azken asteotan eta jaiak datozela gogoratute denok batera lakra honen aurka egiteko deia egiten dugula. Eskerrik asko Alba, besterik, bai Alicia, zure daitza. Eskerrik asko. Egunon. Desde el Partido Socialista queremos comenzar mostrando nuestra más absoluta solidaridad y cariño hacia todas las personas que por su condición se ven perseguidas y criminalizadas. Celebramos y reconocemos todos los avances logrados durante los últimos años en materia legal, política y social, logros que han llegado de la mano de los movimientos cívicos y del tejido asociativo y de los que los socialistas nos sentimos también protagonistas e impulsores.
Pero pese a los avances, nos vemos en la obligación de seguir denunciando la violencia, la vejación y las inseguridades que muchas personas LGTBI siguen padeciendo en las calles de nuestro país. Prueba de ello son los hechos tan lamentables como los acontecidos recientemente en nuestro municipio, propio de etapas oscuras en las que el colectivo tenía que verse resignado a esconderse. Pedimos a la ciudadanía que no se quede de brazos cruzados, porque necesitamos luchar y no ser cómplices por omisión de este tipo de atrocidades. Estamos ante un problema social de primer orden, pues atenta contra la dignidad e integridad de las personas LGTBI. La sociedad tenemos que seguir luchando por la aceptación de las diferencias entre todos los seres humanos y de esta manera poder vivir en una sociedad más justa, libre y democrática. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Alicia, hurrengo puntura joko dugu. 23. puntua, mozioa Espainiako gobernuko presidenteak Maroko Erresuma Sahararen autonomiari buruz egindako proposamen emandako babesa errefusatu. Hau Euskal Herria Bilduko aurkeztu eban, eta gero elkarrekin Zornotzak eta Euskal Herria Jeltzalea bat egin gendun. Ez dakitan zuk irakurriko duzu? Bai. Bueno, ontsa irakurriko dut, EJ-PNV, EH Bildu, Amore Bitatxano eta elkarrekin Amore Bita, Podemos Ezkerran Hitza, taldeak aurkeztuten dugun mozioa. Aipatu baita ere, eta eskerrak emon Aliziari emondako urratzak, badakit berentzako ez dela izan egoera samurra, eta eskertu bere borondatea, azkenean gai honekiko ere dekon sentsibilitatea eta ezagutzaren inguruan. Hori izan da, irakurterenua. Amore Bitatxanoko udaletxeak, Espainiako gobernuko presidenteak Marokoko Erresuma Sahararen autonomia buruz egindako proposamenari emandako babesa errefusatzen du. Amore Bitatxanoko udaletxeak adierazten du Espainiako estatuak erantzukizun zuzena duela Mendebaldeko Saharako gatazka politikoan. Hori dela eta Espainiako gobernuari eskatzen dio Nazio Batuen erakundean, Europako batzordean eta gainerako nazioarteko erakundetan modu aktiboan sustatu eta babestu dezala. Nazioarteko zuzenbidearen eta Nazio Batuen erakundearen ebazpenen araberako konponbide politikoa. Zentzu honetan, gobernuei eta erakundei eskatzen die estafan eta mistura Saharako ordezkari pertsonalaren aleginak babestea, gatazkaren aldeen arteko negoziazio prozesu politikoari berrikiteko. Amore Bitatxanoko udaletxeak adierazten du ezinbestekoa dela alde ezberdinek onartutako duten konponbide politiko justu eta iraunkorra, Nazio Batuen gutunaren printzipio eta asmoen markoaren baitan eta Nazio Batuen ebazpenekin bat etorriz. Horretarako, alde guztiek erantzukizunez, ikuspegi multilateral eta eraikitzailea duen konponbidea bilatzeko lan egingo du. Sahar herriaren autodeterminazioko eskubidea bezalako oinarrizko printzipia errespetatuz. Amore Bitatxanoko udaletxeak Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa errekonozitzen du eta Espainiako gobernuari Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa errekonozitu dezala eskatzen dio. Amore Bitatxanoko udaletxeak adierazten du Mendebaldeko Sahararen auziari irtenbide politikoa ematea ezinbestekoa dela Magrebeko herrialdeen arteko eskualde lankidetzarako eta eskualdearen egonkortasun, segurtasun eta oparotasunerako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ander. Bat amatezu zer esatekorik? Txaso? Eskerrik asko, alkate jauna. Mozioak esaten debia esan beharreko guztia, baita ados Anderrek esan dakoarekin Aliziaren eta alderdi sozialistaren sentsibilitatea gaitik, baina bai esan gurean euske gauza batzuk mozioa batera aurkeztu dugulako eta gauza garrantzitsuak badaudelako, eta batez ere mozioa honek oinarri berezi bat daukalako, ezta? Gutun baten, aurtengo martxoaren 14an, Espainiako presidenteak Marokoko erregari bidalitako gutun batean daukalako oinarria, eta ez dela eroselako. Egia da, askotan Saharar herriari babesa emateren aldeko ekimen ezberdinak behestu ditugula udaletxe honetan, eta beste instituzioetara konde batzuetan, baina gaur daukagun mozioak beste kutsu edo
edo beste trastendentzia bat deuela esan dezakegu batez ere, esan dudan moduan, gutun horretan daukalako oinarria. Y empiezo desde el primer punto de esta iniciativa, porque sí que me gustaría comentar, para decir alto y claro que rechazamos el apoyo que el presidente del gobierno español ha mostrado al rey marroquí respecto a la autonomía del Sáhara Occidental, y desde nuestro grupo rechazamos el cambio de posición del gobierno central sobre el Sáhara, ¿no? Y es que según esta famosa carta, pues la propuesta del gobierno español es la propuesta de autonomía marroquí presentada en el año 2007, indicando que es la más seria, creíble y realista para la resolución de este desacuerdo, porque lo recoge literalmente esa carta, ¿no? Nosotros y nosotras, desde nuestro grupo, y también los grupos que hemos firmado esta iniciativa, consideramos que este no es el camino que debemos seguir. Es una propuesta totalmente unilateral y no adecuada para la libertad del pueblo saharaui, y ni el gobierno español ni el marroquí deben decidir sobre el futuro del pueblo saharaui. Son ellos y ellas, el pueblo saharaui, quien debe decidir libremente sobre su pueblo y sobre su futuro, y así de hecho lo dice precisamente la resolución 2602 de la ONU, ya que Naciones Unidas en esta resolución aboga por una resolución que prevea la libre determinación del Sáhara Occidental y no la autonomía que Marruecos quiere colar al pueblo saharaui. Desde el Partido Nacionalista Vasco creemos que la vía debe ser un proceso negociador basado en la libre elección del pueblo saharaui. Es por ello que precisamente en el segundo punto de nuestra iniciativa, también como lo ha reproducido Ander, pedimos que se reanude el proceso político de negociación entre las partes. Lo hemos hecho en el Congreso de los Diputados, en el Senado, en el Parlamento Vasco, incluso también en Europa. Hoy lo volvemos a hacer en el Ayuntamiento de Amorebieta-Txano y lo volvemos a repetir hoy en este Ayuntamiento. Saharar herriak aukeratu behar du zein izango den bere etorkizuna, eta hori Saharar herriaren autodeterminazio eskubidetik pasatzen da. Euskadi libre bat amesten dugunok, Sahara libre bat ere amesten dugulako. Beste barik, eskerrik asko. Eskerrik asko, Itxaso. Besterik, azkeneko puntura joko dugu, eta laugarren puntua. Barkatu, Andoni, bozkatu egin behar da. Bai, da, parkatu, bai. Parkatu. Baiezko botoak, abstentzioak, Oin hogeita laugarren puntura joko dugu, eskariak eta galderak. Eskari galderarik, bai, izan. Lehenengo eta behin, lehengo gunean komentatu gendun gure batzordean, eta harira dator korrikaren inguruan gertatutakoarekin. Gure harridura izan zen, korrika egunien, udalak erosi zuela kilometro bat. Harridura ez da izan, hori da normala egiten dana, baina gure harridura izan zen, non eta kilometroa hori eraman zutenek bakarrik izan zirela EAJ PNV-ko irusin egotzen. Gu ez ginen izan, ez da deituak ere. Hori izan zen gure harridura. Eta pentsatzen dugu, herriaren diruarekin eta herriaren errepresentaziorako egiten den gauza bat, gu ere, bintzat gonbidatuak izan beharko ginateke. Erantzuna izan zen urrengotarako, kontutan izango gintuztela. Baina, eske uste dut oso importantea dela, dandon parte hartzea, gauzak gehienetan. Eta guale egintzen gara, parte hartzen, deitzen gaituzten gauza guztietan. Eta honen harira baita ere dator, zer esadan kanpaina politiko bat egitean herritarren diru guztiekin. Batzuentzako kanpaina politiko hori. Eta besterik ez dugu esateko. Iruditzen zaigu, kanpaina politikoak norberaren dirutik egiten direla, eta beste gauza bat herriaren onerako direnak, danon artean eta danak sustatzen badugu, danok egon beharko ginatekeela, bintzat gonbidatuak, gero bat aduan edo ez, hori beste kontu bat izango litzateke, baina gonbidatuak bai. Horregira eman zien batzordean, zuk esan duzun moduan, eman zien erantzunak, bintzet, uste dut ez dela ohikoa hori gertatu da, tolan izan da, baina, ondo da hemen esatea eta guri kritikatzea eta guk agian ez dugunean oso ondo da errekemenatzea, baina, zeuen etxean be hori egitea ondo legoke. Ze herri askotan, zuen alderdia gobernuan dagoen tokian, nik argazkietan bintzet, argazkietan enaz egon, baina argazkietan bintzet bakarrik EH Bilduko zinegotxea ikusi dudaz. Eta berri do dinotxut, ez da nire eraitekoa, niri ikustetan gazte danok egotea eta beti esaten dut, herri hau danon artean egiten dugula, eta herri hau danon artean
aurrera eraman behar dugula, baina, bueno, danok autokritika egitea ondo legokela. Besterik? Beste galerarik? Nik baina beste... Bai. Vale. Egunon. Bueno, badakizuenez apirilaren hasieran edo martxo bukaeran 13/13 prozesuari amaiera eman zitzaion sententzia baten bitartez, horren inguruko hausnarketa batzuk egitera gatoz, berez apirilan bertan egitekoak ginen, baina bueno, plenorik egon ez da nenean eta gaiak daukan garrantziari begira, gaur hausnarketa batzuk egitera gatoz, zentzu horretan. Garrantzitsua dela deritzogulako. Bueno, gure herrikide Saioa Agirrenen auziak berriz ere ekarri dio eta ekarri digu gogora inkomunikazioan sufritutako tortura eta eraso matxistak. Peritu batek berretziak oraindik ere norbaitek zalantzan jarri nahi izango baldin balu. Saioa Agirre bere lan politikoa egitegatik atxilotua, torturatua eta emakume bezala modu bortitzean erasotua izan zen. Entzutegi nazionalean bere testigantza entzun genuen eta besteak beste ondorengoak adierazi zituen. Fui rodeada por 4 o 5 guardias civiles. Comenzaron a hacerme preguntas mientras me golpeaban la cabeza. Empezaron a desnudarme y cada vez que intentaba impedirlo, uno de ellos me abofeteaba en la cara. Tuve que soportar comentarios asquerosos. Me insultaban, me manoseaban, me pellizcaban en todo el cuerpo. Me golpeaban o me tiraban contra la pared. Los ejercicios continuaron durante un largo tiempo y mientras los hacía me llegaron a poner una bolsa en la cabeza y uno de ellos tiraba el humo dentro. Ondoren, egia da, egozpenetatik absolbitua izan zen, baina bere testigantza soilak nahikoa behar luke izan, eraso eta jazarpen matxista jaso duen gure herrikideari babesa emateko. Sinisten dizut esateko, bestelako aitzakia eta eskakizunik gabe, salaketa edo inolako ebazpenik gabe. Hau, politikatik aratago doan zerbaita, giza eskubidez dihardugu, emakumeen eskubidez alegia. Zentzu honetan, Zornotzako mugimendu feministen lana goraipatu nahiko genuke. Udalak saioari eman ez dion babesa bideratzeagatik eta herria auzian inplikatzeagatik. Zintzotasunez, udaletxe honek behin eta berriz beste alde batera begiratu izana, saioari herrikide eta emakume gisa elkartasuna helarazi ez izana, tristuraz eta lotzaz bizi izan dugu. Are gehiago, oztopoak jarri zaizkio. Besteak beste, bere aldeko elkartasun mezuak ezabatuz. Jarrera fascista ordea gurea omen da. Ze kalte egin zezaketen mezu horiek? Akaso txarto egina gehiegi gogorarazten zuten eta etzen komeni edo etxitzaizuen komeni izan ere emakume bat, herrikide bat, violentzia matxistaren aurrean babesgabe eta bakarrik utzi duzuela gogoraraztera zetozen. Eta horregatik izan zitezkeen ezabatuak. Ondo legoke eta bukatzeko, ondorengo proklama feministetan, martxoak 8ko ospakizunetan, bezuak estutzen dituzuenetan, presente izango bazenute. Eskerrik asko. Bego bitu, ez teket inongo horik eztabaida baten sartzea. Baina ez dutena onartuko da, egin duguztun manipulazio bat, egin duzun lotura gauza batzuekin bestekin. Gauza batzuk ez tekiez erikusi besterekin, bego. Eta hor, egin duzun ahaztura bat, eta badin gatzut, ez tekete ez gorputzik, ez gogorik, ezartzeko. Baina manipulazioa bat egin duzula, arezan behar dutzut, nahi eta nahi ez. Andoni, asaltzen baldin badoztuzu manipulazioa non dagoen, batez be... Bego, parkatu... Ez estatu, oza, manipulazio hori, esaten dut ez dagoela inolako manipulazio horik zentzu horretan, orduan, argumentorik emoten espaldin badoztuzu, ezer ezean geratuko zan. Bale, bego, danok ezagutzen gara, danok badakigu zertan ari garen berbaiten, danok hemen gauzen danok dakigu eta badakigu zer esan duzun eta jentea badakini zer esaten. Bego, ez tekedo gorputzi benetan sartzeko eztabaida baten. Bale, galdera bat, esan dodanetan gezurren bat egon da? Bai, bueno, ez da gezurrik esatea edo ez esatea, baina manipulatuta dagoela esan duzuna, bai, beste barik, bego. Ez nazartuko eztabaida gehautan. Beste galderarik? Bukatutzat emoten dugu gorko udalbatza. Eskerrik asko guztioi.